Alkartasuna indartuz izango da datorren astebukaeran Eusko Alkartasunak ospatuko duen biltzarraren leloa. 10. izango da urtengoa. Normalizazio politikoan, egoera sozioekonomikoan eta erabakitze eskubidean sakondu nahi dute. Bi atal izango ditu. Lehenengoa txosten politikoak gidatutakoa izango da. Gatazkaren eta erabakitze eskubidearen inguruko atalei erantzuna eman nahi die. Horixe da printzipio demokratikoaren oinarria. Herri baten etorkizunari begira, baldintza bakarra herritarren erabaki demokratikoa izan dadila. Honek aurrera egitea ekiditen duen oztopo nagusia estatua dela salatu du alderdiak. Indarkeriaren desagerpena edota akordioak eskatzen dituela eta zentzu honetan Katalunia ekarri du gogora. Katalunian ez dagoela indarkeriarik eta hala ere burujabetza oztopatzen dietela esan du. Bake prozesuan elkarbizitza eta giza eskubideen idazkaritza sortzea proposatuko du alderdiak. Baita biktima guztien aitortza ere. Azpimarratu behar dugu, Eusko Alkartasunak bere kapital politiko osoa eskainiko duela eskubideak urratzen dituen edozein ekimen edo ekintza errotik desagertarazteko. Biktima guztiei, salbuespenik gabe, aitortza eta erreparazioa eskaintzeko eta Euskal Herriak nahi eta behar duen elkarbizitzarako eremuak eraikitzeko. Bigarren atalean, txosten sozioekonomikoak eredu sozialdemokrata aldarrikatuko du. Elkartasuna eta justizia soziala sustatzeko. Gure ustez, sozialdemokraziak bi lehentasun ditu gaur egun. Okerren dauden sektorekiko elkartasuna eta sistema publikotik aukera berdintasuna bermatzearen alde lan egitea. Amaitzeko argudio sozioekonomikoa independentziarako argudiotzat ere erabili behar dela esan du Ikerne Badiolak. Sektore batzuk ikusten ari direlako Espainiak ez duela ongizate estatua bermatzen.